Kaixo, nire izena Teo da, eta Eliza Kristau Ortodoxoaren parte naiz. Teofania edo Jainkoaren bataioa, bere izena esaten duen bezala, Jainkoaren bataioa ospatzen da. Osea, Jesus Jordan ibaian bataiatu izan zenean. Ospakizuna berez, urtarrilak 6an egiten da, eta elizara joaten gara, mesa normal bat izaten dugu, eta mesaren ondoren orokorrean egiten dena da, ura asko ekartzen da, eta ur hori bedeinkatu. Ur bedeinkatua lortzeko, eta gero apaizak hartuko eta ur horrekin fededun guztiak guztiko ditu bedeinkatzeko. Eta hortaz aparte, hau momentu oso garrantzitsu bat da, zen eta mesa eta gero bakoitzak hartuko du ur bedeinkatu pixka bat botila batean eta etxera eramango du. Eta aste batez gutxi gora bera, goizetan, eserjan baino lehen, ur bedeinkatu pixka bat edango du. Badago baita ere beste ohitura bat, eta da apaiza orokorrean joaten da etxez etxe, ur bedeinkatuarekin etxeak eta fededunak bedeinkatzera. Nahiko biziki bizitzen dut baita ere familian. Eta orokorrean mesa eta gero igandeetan familiarekin batera afariak izaten ditugu edo horrela.